Kaixo, ni estizen naiz, hemen eskumaldean agertzen den neska, eta nire alboan dagoen hau nire neba da. Argazkinetan 7-8 bat urte izango nituen, eta, naiz eta nagusiagoa izan orain nire aurpegia ez da gehiagi aldatu. Orduan, nahiko argazkia proposa iruditu zait nire burua aurkezteko. Nire praktika artistikoa pinturan oinarritzen da, batez ere olio pinturan. Orduan, erakutiko dizuet, azken aldian egindako lan batzuk hemen sartu ditut apur bat interes bizualagatik, ez dute inolako orden kronologikorik edo logika espezifikorik jarraitzen. Demagun, pintura hau olio pintura da, paperaren gainean, eta paper hau oso paper lisoa da, ez dauka inolako granorik, ez? Eta oso erreza zen pintura aplikatzea oso modu lauan, ez? Plano oso teksturarik gabeko planoak sortzen hasieran. Eta horren gainean gero, pinturarekin jarraitzen, satilizo hauekin konparatuta, honelako trama hauek sortzea, estruktura interno hau nahiko polita iruditzen zitzaidan eta plastikoki interesgarria, nahiko erraza zen paper honen gainean pintatzen jarraitzen. Hau adibidez akuarela da, paperaren gainean, eta akuarela hau asko saturatu nuen hasieratik. Batez ere tonu honekin, gris tonu honekin. Orduan, gero hasi nintzen argile hauek aurkitzen nire paperean, ez? Eta akuarelaren prozedura hau apur bat guatz edo temperaren antzekoa izan zen, ez? Ez nuen akuarela normalean pintatzen den moduan erabili. Normalean argiak gordetzen dituzu, paperaren argia, eta kasu honetan oso saturatua dago dena, oso estalia, eta argi hauek lortu nituenean, hasi zen gero apur bat marrazkia ateratzen ere bai, eta hori suposatu zuen entonazio maila, ez? Zelako entonazio maila hartzen zuen akuarelak. Ez apur bat denetarik. Baina batez ere erakutsi nahi dizuet marrazki hau 70 zentimetro, 50 zentimetro izango ditu, eta grafitoa da arkatza paperra gainean, besterik gabe. Eta loreak dira, larrosak. Eta loreak pintatzen ditudanean edo landareak kontu handiarekin pintatzen dut normalean, ez? Eta, kasu honetan, hori kontu handiz banengoen marrazten, eta endosan momentu bat, non grafito asko zegoen paperaren gainean, ez? Oso atmosfera iluna eta indartsua, eta ja ematen zuen ez nukala ezer egiteko paper horren gainean. Orduan, grafitoa utzi nuen, eta grafitoarekin marrazten jarraitu beharrean borragoma hartu nuen, eta borragomarekin hasi nintzen estruktura hori apur bat antolatzen, ez barroko estruktura hori zuriarekin antolatzen. Eta, gustatzen zait apur bat erakustea zelako detaien maila sortu zen azkenean marrazkiaren barruan, eta zelan oso delikatua den estruktura hori ez ematen du galdu daitekela edozein momentutan, eta benetan ez errez dagoela, baina berean oso indartsua dela, ez? Eta, badaude adibidez, bere batzuk guztiz ilunak direnak, eta beste batzuk guztiz argiak, ez? Aste horretan bertan, edo egun batzutara marrazki hau egin nuen, nahiko prozedura berdinarekin eta oso ezberdinak aldi berean, hau ere grafitoa da, eta, grafitoa argi dago beste indar batekin eta beste modu batean aplikatu nuela, eta horrelako entonazio bat egin nuen arkatzarekin, eta gero hasi nintzen, osto hauek edo belar hauek marrazten borragomarekin, eta oso arraroa da horrelako zehuz egitea borragomarekin zen normalean trasoaren marka hauek ez nukin inoiz kontatuko atxingerekin egitea edo borragomarekin egitea, ez? Benetan oso finak dira, eta
ez nuken egingo, ez? Beste hau olio pintura da, ere bai, berriro, paperaren gainean, eta hemen baneukan, fondo gris bat eman da, eta franja gris apur bat grisago hau. Eta gero hasi nintzen, horrelako gauza sutilak sartzen, eta baita apur bat definituagoak ere, ez? Hau oso definitua dago fondoarekin konparatuta. Eta esango nuke, forma organiko hauek oso erraz hartzen ditu dela beti nire kuadrotan, ez? Batez ere era inkonstientean. Apur bat obsesionatutan dagoela forma hauekin esan dezaket. Nire eskuak nahi gabe egiten ditu, eta apur bat kontrola ezinak dira. Eta hori ez zait gustatzen, baina aldi berean badakit, ez? Onelako marra hauek apur bat kontrolatzen baldin baditut, nahiko gauza ia ez dakit. Bueno, nahiko interesanteak sortu daitezkela, ez? Oso insinuazioarekin lotuta daudena. Adibidez, akuarelak, bueno, nik uste dut akuarela ja nahiko lotuta dagoela nire lanarekin, ez eta oso kontzienteki ez pentsatu. Bada nire lanaren parte nagusi bat, eta beti daukat zalantza bozetoaren ideiarekin, ez? Adibidez, akuarela hauek eta beste batzuk tamaina txikikoak dira, ez? Kuaderno baten barruan bizi dira, eta beti pentsatzen dut bozetoaren munduaren barnean daudela, ez? Baina egia esan, gero ez ditut oso ondo bozeto moduan erabiltzen, ez dakit hortik gorago joaten, ez? Ez dakit hemendik gora, zeo zera ateratzen. Eta bueno, bere baitan badira nahiko, batzutan. Adibide ona da akuarela hau, ez? Berdina, kuaderno bereko horrietan dago, eta akuarelanetan sartu nuen, egun horretan gustatzen zitzaizkidan gauza guztiak, ez? Degradatu bat, gauza urdin hauek, eta simbolo gorri hau, eta ematen zuen hemen geratuko zela. Eta ez nuela beste zer egingo honekin, baina nolabait bozeto moduan erabili nuen. Baina ikusiko duzu zelan. Hau izan zen emaitza. Hau da oiala, eta, bueno, izango ditu 88 zentimetro, bidereun da 25 zentimetro horrelako zesor nahiko handia da. Eta oiala da imprimatu gabe. Orduan, pintura asko zurgatzen zuen, eta pinturaren erabilera izan zen oso urtua, ez? Disolventerekin asko urtu nuen, eta akuarela moduan egiten nuen lan. Lan prozedura oso motela izan zen, ze azkenean ni pintura aplikatzen nuen momentu bakoitzean zikatu arte asko aldatu egiten zen tonua, birristatu egiten zen pintura, ez? Eta bere baitaz forma nahiko sortzen ziren, ia kontrola zeinak, eta horren arabera egiten nuen lan. Orduan, nahiz eta aurreko akuarelarekin zerikusi asko ez izan, badaude hor existitzen ziren elementuak, baina hemengo kondizioak kontutan hartuta zelan jarraitu nuen, ez? Orduan, besterik gabe igual erakutiko dizuet, aste hauetan egindako lana, etxean, eta, bueno, ikusiko dugu apur bat. Hau etxean sartu, baino aste bat edo hilabete bat lehenako egin nuen, eta, bueno, ja erakusten zuen zelan nengoen nahi gabe apur bat obsesionatuta akuarelarekin, ez? Naiz eta akuarelarekin tonu ilun hauek sortzen zaila den, edo akuarelaren prozeduratik nahiko urrundu behar zaren, benetan nahi nuen guztia egin nuen akuarelarekin, ez? Bazen niretzako erramunta erreza, beti eskura daukadana, ez? Orduan apur bat ideia honekin, etxean gero horrela ere jarraitu nuen. Adibidez, akuarela edo tinta hau, ez dakit oso ondo zer esan honi buruz, ez dakit ez da nondik atera den, baina onartu nahi du nire lanaren barruan, ez? Adibidez, horrelako zer horren figuratiboa egiten dudanean, badakit non baitetik datorrela, ez? Igual asko gustatu zaidan kuadroren batetik edo
nire buruan geratu diren irudi batzuetatik edo horrelako zer ez. Eta, asko gustatzen zaidan gauza horiek azkenean beti ateratzen dira forma batetan edo bestean. Orduan, hau egin nuen, hasiera batetan, eta papera zuri zegoen, eta ia egunero, zer gehitzen nion paperari, eta argi moduko zer kapasa egiteko izan nintzen. Hemen argazkian ez da oso ondo nabaritzen pantailaren argiarekin, baina errealitatean ederragoa da, egia esan, ez? Hau ikusteko eta argilunak ikusteko. Baina, nire lanaren barne sartu nahiko nuke, ez? Eta, sorkuntzaren parte dela ere bai, orain itzen nagoela, eta ezberdintasun bat dela, ez? Egoeran. Hau gauza bera, ez dakit zelan ikusi lan hau, ez? Ez dakit noraino sartu karpeta honen barruan edo ez. Batzutan pentsaten dut ezin dudala kanpoan utzi, badit hau egun askoren ostean, bapatean ia nahi gaude egiten duzun gauza bat dela, ez oso intuitiboa eta aldi berean delikatua. Orduan ezingo nuke ez gorde, ez? Akuarela hau edo guatza hau ez dakit zelan deitu nahiko konfliktiboa da. Honen hasiera beste akuarela batetan dago, ez? Akuarela honetan. Hau guatz akuarela bat da ere bai, eta egualetzean egin dudan paperik handiena da, ez? Eta bakarrik interesatzen zitzaidan zati hau. Orduan, zati hau hartuta hasi nintzen pintura hau egiten nahiko egun luze eta txar baten ostean. Orduan, nire egun txar hartuta eta aurreko zati hori hartuta horrelako zer eraikitzen hasi nintzen, eta ez dakit, oso elementu vibranteak eta indartsuak sartzen hasi nintzen, eta ia saia zen apur bat dialogatzea eta porrokan nengoen denbora guztian, ez honekin. Orduan, bebai, pentsatzera eramaten ninduen ia sorkuntzaren inguruan, ez? Eta etxean sortzearen inguruan, igual horren ohituta ez daudela, ez? Eta erreza dela, zure logelan sortzea, zure logela delako, baina ez daukazu inolako espaziorik sortzen duzunaren tartean eta zure tartean. Eta, honekin jarraituz erakutsi nahi dizuet hau ere bai. Hau da hasieratik etxean egiten ditudan gauzak niretzako errezago, ez? Oso delikatuak eta ia ikusezinak. Beti honen alde nagoelako apur bat, ez? Oso erraza da niretzako horrelako mantzak sortzea eta hauek errespetatzea. Gauza berdina gertatzen da tintarekin, ez? Tinta urdin bat daukat eta beti sortzen ditut horrelako marrazkiak oso erraz. Eta hau erakustea gustatuko litzaidake. Rotuladorekin nago lanean apur bat, eta argi dago beste hizkuntza bat dela, ez? Eta ez dudala horren beste kontrolatzen. Baina interesatzen zait zelan rotuladorekin egin alditudan plano oso testura gabekoak eta liberean testurarekin, ez? Nahi izatekotan. Eta ez ditut bat ere kontrolatzen, batez ere koloreak, ezin ditu dalako nahasketak egin, eta koloreak beti delako oso puruak eta naskagarriak. Baina gustatzen zaitez sortzen diren adibidez bandarra hauek eta tono batetik bestera doazen trantzizioak oso kontundenteak dira. Hau adibidez beste eredu bat da, rotuladoreekin. Eta honen inguruan gustatuko litzaidake zuekin lan egitea hurrengoko asteetan laizterrez. Apur bat sorkuntzaren inguruan hitz egitea elkarrekin eta zer sortzea, ez, gure artean ere bai. Tailer moduko bat edo jornada moduko bat, non ezagutu gaitezken eta gure lana erakutsi eta zelan egoera honetara egokitu garen, ez?
Eta gustatuko litzaidake nire aurkezpen hau bukatzea marrazki honekin. Marrazki hau egin nuen eta gero akuarelarekin estali nuen, ez? Akuarelaz pintatu nuen eta akuarelarekin pintatzerakoan konturatu nintzen marrazki hau galdu nuela. Eta, bueno, nahiko interesgarria iruditzen zait, zelako importantzia ematen diodan marrazki hau galtzeari, ez? Eta ja ez delako existitzen. Eta zelan gertatu zen ni konturatu gabe. Orduan, gauza hauen inguruan hitz egitea eta pentsatzea sortzen dugun bitartean nahiko enpatia nahiko sortzen dit, ez? Beste sortzaileekin eta horri buruz hitz egitea gustatuko litzaidake. Orduan, ia laizter ikusten garen eta espero dut dana ondo jarraitzea. Beraz, laizter arte. Musu bat eta agur.